Gaur astebete eskaini zitzaion azken agurra Pello Zabalari Arantzazun, hiletelizkizun jendetsua izan zen, izan ere bere bizitzan zehar badiskidetasun handiak eraiki zituen Pellok. Astebete igaro da eta nolabaiteko lasaitasuna itzuli da Arantzazura, Arantzazuko probintziala. Jose Mari Arregi dugu gaur gurean, ongi etorri Jose Mari. Eskerrik asko. Bueno, esan dakoa, lasai egoteko astebetetxo bat izan duzuen, normaltasunera itzuli dira gauzak Arantzazura, uste dut zu bereziki Donostian izan zarela, baina tira, zer esan dezakezu? Normaltasunera iristen, ze hileta egunean ere izugarrizko zaratabil izan da jendetza eta oraindik ere zenbat komunikabideetatik eta ditzen digute eta telefonoz da batzuk ospakizunari buruz hitz egiten, ze ondo izan zen, ze jendetsua izan zen da. Orduan, baretasunara iristen, baina ekosako zaigu baretasun osora iristea ze Pello Arantzazun oso garrantzitsua izan da eta hutsune handia utzi digu. Ikusten ari gara, hiletelizkizuneko irudiak, jendetsua benetan eta jende garrantzitsua. Izan ere Pellok horixe, eraiki zituen adiskidetasun handiak, ez da bere bizitzan zehar? Fenomenoa zen oso bere apaltasunez, bere izateko modu hain xumeakin, baina milaka personak ezagutzen zuten. Deigarri da Donostian egon ez aste honetan, Donostialdean ere zema jendek bera ezagutzen zuten da maite zuten. Gauza da ezagutzea, baina gero jendearen bihotzetara iritsitako persona bazara nik uste Pello bai. Bueno, aipatu duzu, sumatuko duzuela nola ez, zuek ere falta komunitatean, zertzen Pello, zertaz arduratzen zen, nolakoa zen zuen artean? Bueno, bi gauza esango nituke, batetik bere personajea, bere izakera, herriarekin hain txertatua, Arantzazurekin, Arantzazuko bozeramailea izan da, eta gero lan espezifikoa, konkretoa egiten zuena organoa, organista oso ona zen. Orduan gure ospakizunetan Arantzazun organoa oso importantea izan da beti, eta bera izan da urtetan, fin, igandero, eta nola jotzen zuen gainera. Orduan, bestela, nahi dian, de menos butako deu, klaro. Beti da lagun bat falta dana, komedorean falta da, korduan falta da. Baina nik uste bere izakera, bere herriarekin zeukan lotura, herrikoekin, hori de menos botako dugu. Geuk ez gen neukan, baina berak erakartzen zuen emiste jende eta... Bueno, sumatu dugu, estima handia zitzaiola Euskal Herrian Pello Zabalari, baina Arantzazuri ere bai. Leku esanguratsua da Euskal Herritarrondako. Bai, Pello berak askotan esaten zuen, berak Arantzazu gabe, berak ez zuela bere burua ikusten. Bizitza osoa umetatik Arantzazura joan zen, gero apaizkintzako ikasketak egin zituen da 1976tik aurrera, osea, meza eman zuenetik aurrera, antxe onda beti inora joan gabe, atera gabe. Orduan, Arantzazurekin izugarrizko lotura zeukan, da orduan jendeak ekarri du, Arantzazu ingurura ekarri du berak ere, ez da hori. Bueno, zure bisita aprobetxatu nahiko nuke, jakiteko zenbat fraile zaudeten gaur egun Arantzazun eta komunitatea zenbateko osatzen duzuen? Momentu enten 22 gera. Pellokin 23 ginen, oain 22. Esan beharrik ez dago, bera gatoz, bokazio berririk ez dago. Eta orduan, lehenguak joan goaz, edadetuok, eta, bueno, ez dakik ze noain hori itxeko gehan. Bueno, bokazioak borborrez dauden sasoi honetan, baina uste dut jende berria ere etorri zaizuela, ez da? Bueno, aurtengo udaran egin dugu aldaketa bat, nagusi berria jarri dugu, Juan Miguel Dorronsoro, oso gizon, plaza gizona benetan oso patxadakoa eta asko dakien eta, tego beste gaztea deitzen dugu, 48 urte euskana. Mikel Santiago, oso persona aberatsa hori ere, oraindik ez da erabat fraila, aurten egin du be profesa, hoi biak etorri dira, eta beste bat etorri da lehen neontzana, 60 urteko hori ere, baina hori erdigaixoi dabila, hoi joan etorrian dabil. Baina bai, nik uste artengo udaran asko indartu dela. Baina batetik indartu dugu, bestetik hain Pello joan zaigu, bizitza bera bezala. Hora esartzen dugu eta aurre egingo dugu. Bueno, Pello Zabalak berak ondare handia utzi du, etzan geldirik egoteko gizona, liburuak idatzi zituen, partitura ugari, organoa aipatu duzu. Ondare horrekin guztiarekin zer orain? Pentsatu alduzue, orain dikan goiz da, kaso galdetzeko baina? Hori da, goiz da orain dik, baina hortaz hitz egin degula, bere ondarea bildu behar degula eta bere lekuan utzi behar dela. Eta nik uste zehalkatu inberko dugu, gauza da liburuak, bere esaldiak, naturarekiko zekiena, esaten zuena, eta beste gauza da bere musika arloan. Musikan, gertatzean da, aste honetan bere lagun batekin egon naiz da
hainbeste lan egin da dauzka, hainbeste Elizako kantua gehienak egia da. Eta lagunak digitalizatu dituzte eta bai eskaini diote hain publikatu ingo diau eta behak ez dio bate garantziak eman horri. Eta orduan, geukin barko du emetik aurrea, bilduta dagoena bildu eta behe lekuan utzi. Orduan, ondarea modu askotakoa utzi du, modu askotakoa. Eta orduan, hori, nik uste talde bat osatu barko deula eta, martxan jarri, ondarea galdu ez dadin. Sermoiak, Pelloke Iñakirekin batera, 25 urtetan egon zen Euskadi Irratian, igandero meza ematen zuen, bien artean ematen zuten. Igandero 25 urtetako mezetako sermoiak, horrek, hobeak, okarragoak, egon batzutan inspiratuago egon zen, beste duztan gutxiago, baina hor balore handia dago, dudaik ez dago. Bertsolaritzan egiten zuen, gizon oso aberatsa zen, oso aberatsa. Lan mordoska dago hor. Lan asko dago, eta zorionez, hori, geure ondare izango da, baina ondare ez dugu ez da egiten ahantzuko bazter baten geldituta, ondo txukun jarrita. Ondare izan beharko du herriarentzat. Herriak aprobetxatu ezala, ikusi ezala, ezagutu ezala, Pelloren lana zemaitekoa zan ez da. Zugarria, berentan, egia da, gure bizitza oso zea da, finkoa da, eta egunero goizean zazpiretan jeki, oseitarditan jeki, beha jekitzen zen bezala, eta gauen 10 arte tartean, kendu bazkal orduak eta otuitzek Elizan ematen ditugun orduak kendu, eta ala ordu asko daude, eta urtetan, bizimodu beti berdina horrek asko ematen du. Pelloetzan kanpora joatekoa, inoiz telebistara ditzen ziotenean da, hola baina bestela, ordu askok lan asko ematen dute. Berezkoa zeukalako, bezatzuk gaude, han ordu asko sartzen ditugu, baina ez dugu ez emanik agaso, baina Pello aberatsa zen barrutik, aberatsa zen, buru honeko argia, joan zaiguta, pena handia da. Bueno, Arantzazun beraren etorkizunarekin ere kezka zenuten eta martxan jarri zenuten Gandiaga topagunean Arantzazu laborategia, Arantzazu lab, duela 2 urte, okerrez baldimanago, pozik emandako urratsarekin, egindako apostuarekin. Nola ez, oso eskertuta gaude hor, batez ere diputazioak egin du izugarrizko ekarpena eta apustua, etorkizuna eraiki horren barruan egin du hori, oso guztua daude, dagoen zuzendaria Naiara Goia benetan emakume aberatsak harri dute. Ez da diruz nola dabilen, baina buruz da iniziatibaz da lan egiteko. Martxan jarri ditu 1000 gauza urte tardian. Orduan, alde hortatik oso guztua gaude eta horri eusteko asmoa daukagu eta egun hauetan diputatuakin bestean zebatekin bidera bat egiteko geha eta hori ondo dago. Gertatzena, Arantzazuren etorkizuna hitz egiten danean, hori alderdi bada, oso importantea, eskerrak. Garai bateko seminario hura, martxan dago, lan asko egiten da, gizartearen onerako. Gure ardura, nire ardura da, Elizaldean zer egin dezakegun. Komentuan, garai batean 100 praile bezizidan, oin 22 gaude. Eta ametik 10 urtea beziko dira, ez da git, 5 o 15 ezen beziko dira, edadetuak eta. Orduan, guk konbentu alde hortan dauzkagune zereginei nola aurre egin. Oitxuta gaude, jende askokin da, koru eder batekin da, sermolariak aldatuaz da, kaso egin beharko da, 5 artean eraman beharko dute, garai baten 20 artean egiten zana, ez da. Ardura, niretzat handiena, lehenengo parte hori zuzenduta, eta guztua gaude, eta eskertuta, eta eutxi diezaiogun, oraingo ardura nirea eta guzti prailiona da, Arantzazuko espiritualidade mundu horri nola aurre egin. Gaurko gizarte, hain anitz honetan, fede mundu hori hain, kontrastatua dagoen momentu honetan, nola guk gure Franziskotartasuna, Jesusen evangelioa zabaldu, ospatu, eskaini, hori da nire ardura importanteena momentu honetan. Hasita zaudete, zerbaitetan? Bai, gertatzean da, emaitzak diranak, baliabideak dauzkaguna gugea, kanpotik ekartzeik ez dago, beste leku batzuen egiten dutena da, kanpoko jendeak hartzen dute. Antzuak behar dezu, ez bakarrik euskara ikasi duena, euskara ikasi ezake batek, baina burua euki, ez da nungo burua euki. Arantzuko prailea da oso herrikoia, bertakoa, gertukoa. Euskara erraminta importantea da, baina ez da euskara bakarrik da, euskaldun sentitzea, Arantzazukin batera herritar sentitzea, ez da. Orduan, alde hortatik erabazpen hori daukagu, kanpotik jendeak ekartzeik ez daukagu, ekarri ezakegu, baina orduan, ez da disimulatzen, zailtasuna handia, erronka handia dauzkagula.
Eta jendea, juten da beti ere, egongo dira, urtean ez da, fetxa garrantzitsu batzuk, baina horre sumatu duzue aldaketarik? Bai, sumatu dugu, dudaik ez dago. Oraindik ere, antzu eliza bete egiten da, sarritan, udan batez ere eta bete xamartuta egoten da, ez da. Baina ez da, orain 10 urteko kontuik ez dago. Jendea, gehien bat elizara joaten den jendea edadetua da, eta jende hori badi joa. Eta orduan gutxituaz, Arantzazura jende, lehenen aldian jende asko dator. Mendira, Arantzazula bera, artea ikustea, Oteiza ikustea. Elizan jendea gutxituaz doa, hori dudarik ez dago. Nire nik bromatan esaten dut, baina egia da, nik esaten dut, guan gaude 500 urte hauetan. 1501 urtean joan ginen, Franziskotarrak, handik gaude. Joan ginen, Ama Birjinagatik, Arantzuk Ama Birjina txiki horregatik, eta hori zaintzen saiatu geha. Oain, zer gertatzea eta jendea ez Ama Birjinatzea dinbortani, Oteiza guztian ator. Ostra, esaten mia, zetera egia hemen. Gu hemen 500 urtetan neguko elurra pasatzen da, baina hola da, Arantzuk daukena da, ondarea handiena guretzat Ama Birjina da. Fedea da, evangelioa da. Dudaik ez dago, gero urteetan, Arantzu asko aberastu da artearekin, arkitekturarekin, hango jende ospetsuarekin, Lucio Muñoz, Jorge Oteiza, Bastarretxea, Txilida, hor daude danak egaina, hor daude danak eulate gure prailea, ez da. Orduan, horiek asko aberastu dute Arantzazu, eta jendea hori, aberastasun hori ikustera, jasotzera etortzen dira, nola ez, eta pozgarria da. Baina, hola, broma uzten badiazu, gu hemen gaude evangelioagatik, Jesusen evangelioagatik, Ama Birjinagatik, eta jendeak hori ez interesatzen, hori pasatu beharrean duten geha. Hore da zuen gogoeta eta orantxe momentuan, etorkizunera begira zer pentsatzen ari zaretena? Hoi da, nola uztartu gaurko gizarte honek dauzkan eskakizunak, eta nola gizarte honek gaurko gure jende honi, jende ona, jende gurea, herrikoia, nola gure evangelioa, gure Franziskotartasun hori eskaini. Eskaini bizitzarako irtenbide bezala gainera, zutabe bezala. Hola uste dugu. Jose Maria Agirre, estimatzen dizute bisite, arregi barkatu, estimatzen dizute bisita eta nahi duzun arte. Gustora egon naiz da eskarrezko zuei. Bai da, agur ba. Bai, agur.